Posten gaitu beste urte batez zuekin guztiokin elkartzea. Bide guztian zuen berotasuna sentitu dugu eta beste goxoki banatu ditugu, zenbat maite zaiztuztegun adierazteko. Baina oparerik politena ona iristean aurkitu dugu eta ez bakarrik hainbeste jende bildu zaretelako. Belenen jaiotako Jesus haurtxoa bera topatu dugu hemen eta berarentzako ere opariak ekarri ditugu. Ez dizazue ukatuko ume maitagarria den ez denik. Gainera, berarekin batera jaiotzen da gugan berriz ere maitasunerako, alaitasunerako eta pakerako aukera berri bat. Aprobetxatzen jakin dezagula. Harrera honekin, ziurregon hurrengo urtean ere zuekin izango gaituztela. Musu handi bat guztiontzat. Zorionak errazate!